Kontatu aldizuet inoiz zer gertatu zitzaidan behin kolegioan. 7 edo 8 urte nituen eta horri lauki saredunak erabiltzera behartzen gintuzten marraski klasean. Bai, kuadrikulak dituzten horietakoak. Marratxoak egin behar genituen gure arkatzarekin eta okerrez gintezen balio zuen lauki sareak. Ezin gintezken marratik aldendu. Eta beraz, laukiaren ertzak eta espalak aprobetxatuz eta errespetatuz, irakasleak arbelean aldez aurretik proposatutako modeloa erreproduzitu behar genuen. Talenik egiten genuen olane arkaz finez, eta gero ja, azken pasadatxoa lodiago batekin egiten genuen. Metodo onak, da, marrazten ikasteko, baina ene ustez akatsiki badu. Ezin diozula zure irudimenari askatasunik eman. Dendena kontrolatuta bai dago laukizarearen barruan. Behin irakasleari galdetu nion, nire autoerretratoa egin oten ezaken lauki ura gabe. Etxeko bakardadean saiatuan nintzen arte apur bat ipintzen nire ahaleginari, baina izu, erabat ezina gertatu zitzaidan. Ez borobila eman zidanetan. Argudiatuz klasearen erritmo eta zentzua bera aldaraz nezakela. Eta beste remediorik izan ez nuelako, erabili behar izan nuen laukizarea. Eta oso marraski zatarra egin nuen edo behintzat niri ez zitzaidan bat ere gustatu. Baina nire harridurarako irakasleak publikoki zoriondu ninduen. Eta ez hori bakarri baizik eta gainerako ikaskideen aurrean galdera bat egin zidan. Zer gaitik nahi zen zure kabuz egitean laukiarekin jain ederki lortu bat duzu zure erretratua? Ui! Umetxoan nintzen arren hitzaiek ez zidaten estimu onditu. Aldiz irakaslea erge lutsa zela, ondorioztatu nuen bere erreakzioetatik. 2 izan baiziren. 1, ene eskulibrez marrasterik ez ustea, eta bigarrena galdera ganorabako gura planteatzea. Ene irudize irakasle pedante arroputzarek baldintzatu nahi izan zuen sortzeko nire gaitasuna. Eta anekdotartaz gogoratzen nahi zen guztietan, nigan alakoin indartxu bat, ataratzen zait, eta zu! Zauden tokian zaudela! Entzun zazu ondo! Nik nire errakuntza eta asmakuntza osoarekin marrazten dut. Enteratu alzara? Nire errakuntzetan ere divertitzen naiz. Humanoa naizelako! Urrutiko egun hartatik nigan azten joan izan da galdera lerduetarako amorrua. Kezka bihurtu zitzaidan irakaslearen galderetako tipologia. Eguneroko martxa arrunta 11 zatitan puskatzen zigun. Gustatuko litzaidak ezuei azaltzea zein den auzi horren gakoa, baina konstientea naiz kezkak berak itxuarazten hauela. Belztu egiten zait burguina, ilundu, baina amorruz.
egin alduzu inoiz galderen gaineko galdera. Nik sarritan ekin diot galderetako sailkapena burutzeari. Iruditzen baizait, galderek pistatxoren bat eman dezaketela galdegileen nortasunari buruz. Begira, gizon emakumeok galdere zinguratuta bizi gara. Areago batzuek diotenez, bizitza bera da galdera handi bat, eta ni batzuetan hoiekin hau. Hoien aburukidea izan naiteke. Baina zer gertatuko litzateke kasu egingo bagenie filosofoei esaten dutenean galderak ezinbestekoak direla giza arrazak aurrera egingo badu? Baina, zeintzu dira filosofoak? Zer dakite filosofoe bizitzari buruz? Beti filosofatzen ari dira, oinak lurrean ipini gabe? Eta mundu honetan edozein tokitara iritsi alizateko derrigorrezkoa da oinak ongi plantatuta edukitzea? Ala ez. Filosofoak azkenean beti filosofo. Sofistak, aristoteliko, peripatetikoak. Jode, manda huevos. Izen hori ipini ere, peripatetiko. Bueno, egia da gero enteratu egiten zaela zeintzu diren eta ez dituzu hain patetikoak, Baina ez pentsa gero beti asmatzen dutenik edo perfektuak direnik, Baizea, adarretatik ari zaizkigu etengabe, sasi jakintxura bezala jainkoak sortu alzuen gizakia, ala gizakiak inventatu zuen jainkoa. Eta filosofoen logikari helduz gero, ekonomilariok izango ginateke munduko aberatzenak, eta hori ez da horrela. Gero gertatzen da, molto honorable oiak, erregea foratuak, eta alako gentilak. Nahiko, guri bebaitoketakako. Pazientzia gutxi. Madrilen gertatutako euki beharko zenukete zuen kontuan. Zer pasa osama Madrilen? Madrilen, izaldi bat. Ara gertu zen izlaria, 2 maletarekin. Pim, pan. Aretoa bete eta hemen bezala, 908 inguru. Jode. Lehen da biziko maletatik, horri piloa atara zuen, eta lehen da biziko orduari pim, pan, bere teoriarekin. Ordua amaitu baino lehen hau, erdia kalera. Ezen larritu, beste horren beste zegoen, 2. ordua, pim. Jode. 2. ordua amaitu baino lehen hau, utxik, batezik, 3. lerroan zegoen tipo bat. Orduan bain larritu izela, 2. maletatik pistola txarra atera, eta keinu nabarmena dizio. 3. ordua, pim, pan, talako batean. Galdera gero. Mesedez importantea da. Bota, zer izango da importantea zuretzat. Asko falta zaizu. 100 bat horri alde. 100 disparau! Zuek ere pazientzia gutxikoa zen. Esaten dut. Oietxe dira. Bai, nahiko. Baina ez du bukatu. Dorriko nez. Kaixo. Begira, gaur, nere buruan bueltaka eta bueltaka dabilena kontatu behar dizut. Bai, gaur bai. Zehazkara iritsi eta berehala, beste galdera txotxolo, zalantzagarri bezain kezkagarria datoz. Sinistu ezin aizu. Nere aurrean agertzen den ez ezagunaren lehen da biziko galdera, nere honetik ataratzen da. Naren antza dauka, eta galdera zentzugabea bada ere, nola ulertu nondik datozkigun asmatzerik ez diren erantzun ergela. Okotxa ezera beren aldo, begian direla esaten dut. Baina! Erotu aldia denak ala? Etzan da naukatelako, erdizora biaturik, egun argira guztiz ohitu gabe. Bestelan, entzutekoak entzungo zizkidaten. Ez dago eskubiderik. Jaio bezain laizter eta eraso dialektikoan datoz gugana. Eta baimenik eskatu gabe gainera. Noren antza daukadan? Ez alda ikusten, neu naizela ba.
Panoren antza izango dut ba. Neurea, garbi, orduan zertara dator zuen galdera hori. Kezkagarriagoa da bestalde, aita eta ama isili ditudan bitartean, bizitariek nire gorputzaren zatik eta burutu nahi izatea. Baina, nori otu zaio? Okotza, agoa, sudurra, begiak, belarriak, burua. Banatzen hastea, neureak badira. Ba, galdera ergel batek zorditzakeen ondorioa ditugu. Eta espentsa espektakula behin bakarrik ematen denik, No te lo pierdas. Nere aurrean agertzen diren guztiek, galdera berdin egin arren, erantzunak kolore ezberdinetakoak izan daitezke. Eta gorputzaren atalen sosketak dimentsio neurotiko hartzen du. Gero eta ergelkeria handiagoak entzuten dituzu, ospitaleko gela usaintxutik atera gabe. Hau da, gehienez jota, 72 ordutan, zure gorputza guztiz barreiatuta daukazu, auskalo zenbat etxe diferentetan. Hala, amama Joseparen etxera eraman beharko aldituzte belarriak eta begitxoak argitu aldute seinala diren. Gurasoak apur bat deskuidatzen badira, esku gutxik itzuliko dira etxera. Eta gero zer egingo dute ze askarekin? Eta txanotxo arroxarekin, haiene. Dena galdera tentelak egiteagatik. Debekatuta egon beharko litzateke ospitaletan horrelako zalantzak planteatzea. Hau dena, ospitaletik urten aurretik. Eta handi gutxira bataioan gertatzen dena? Bagoaz Elizara, apaiza zura ez nola zifristitzen zeituen ikusteko. Bai, eta bideokamaraz grabatzeko, jakina. Eta ara non, apaizak galdera sintomatikoa egiten duen. Ze izen ipini behar diozu, Aizu, abare jauna, izen gaiteze serio. Ni Dorita naiz. Ez alda ikusten Dorita naizela da. Abadea jokos kanpo harrapatu duzu. Ni gurasoen lekuan ez nion zeremonia ordaintzen. Hori fijo. Ba Dorita ba naiz, eta ikusi egiten bada Dorita naizela. Ez da galdetu behar, neu naiz. Bakarra eta berdaderoa. Eta orduan zergaitik galdetu behar du abadeak. Nahazmena sortu gura ari alda? Horrela doa gero Eliza. Nahazmena eta ganora gutxiko zeremoniak. Ilusio eta interesa jarriko balute bezala. Eta eskerrak ama eta aita puntakoei. Bestela euskalo zeizenekin irtengo zen tenplutik. Ni ez naiz bat ere abadeekin fidatzen. Ema Dorita? Barkatu. Ba, registro zibilian gauzak ez doi ez hobeto, Ez horixe, ganorkutiko dugu funtzionarioa, nekatuta. Eta begiak liburutik ordenagailutik jaso gabe galdetuko duena. Jaio berriaren izena? Ba, Josetxo do Pilartxo bazara, tira. Baina euri, zu eta antzekoen aurrean, sexua galdetzen duenean, zer egingo zeniokete? Izenarekin ematen dan korapilua ez da inerrez konpontzen, Demagun Elizatik ataratzen garela bataiatuta. Edo aita, arro itzultzen dela epaitegitik eskuan, nere izena idatziz frogatzen duen dokumentuarekin. Banaz ofizialki, Dorita. Baina, Geraxane, Aniotz, Osabaritz, edo Alaikari banitz, ala, Joanadi, izeba amama Feliren gana, aita eta Vicente, eta izeba Luisaren gana. Ea, izen hori nola oskatzen duten entzutera. Ba, badakizu zer. Adinen aurrera goazela, koruntz egiten du galderen logika eza, eta ikusiko duzu. Eskolan hasten gara eta andereñoak hartzen gaitxu beraltzoan eta paparrean karteltzoa jartzen digu. Zerekin eta gure izenarekin, Mikel Domínguez. Kuriosona da, guk
badakigu lan zer irakur daiteken, baina gainerako ikaskidek ez dute piperrik ulertzen. Errekre orduetan, jolas egiten dugu batekin eta bestearekin. Total, deno dakogu paparrean karteltxoa josita eta ez du zertarako balio. Ez dakigulako irakurtzen. Eta horregatik, edo amaren ausentziarengatik, nega asko egiten dugu. Orduan, beste Andereño bat dator eta... Zergaitik zaude triste? Ahi bala, hostia! Baina, ez ziren esan amak txintxo bili behar nuela ikastolako Andereño bat dena jakitzen dutelako? Hoi ba. Konturatuko zineten, hasi naizela ikaskiden izkera neria egiten. Etxean, ez bainoen nahi bala hostia eta antzeko takorik esaten. Naiz harritan, gurasoi entzun, batez ere beraien artean azarrotzen direnean. Eta lehen egunetik keska puntu batekin etxeratzen zara. Aurrerantzean dena ez dela urdin kolorekoa izango konturatzen zarelako. Galdera tanta? Egunien pasioen abideeni orgoien eta hazen bankuek orduen txeman duten. Berde, brillante. Eta kartetxoa daukien, recién pintado. Eta handira atozen aguretxo horita esauzkien. Ama karrileke? Zantzin da, pusiz egintzen dago, zer ikusi. Egun batean, pulsera eta dio, horretxo batean, bakatzen dugu batean, eta baztaretaz zen dagoen, eta azken dut eta batean, dagoen putxo bat. Eta beste zamagoa baina zizan, zona, etxein hanera atzera, eta konturatu ditzen, tipo bat, izan da nintzen gure, kontroletan gure nahi dut. Eta esan dagoen izan da, zerrena, zerreko txio hor dagoena, lehen izan dagoena, eta zain egun gara, kare dituketan dagoen. Eta gero, zer esan da manera gara, esan dixo egin egiten, eta azken nire ziztexan gara, esan dut dagoen kotxio dagoen. Eta zehitzen dagoetzen kotxetik, eta tipo ez dekagoetik. Zer, kotxio dagoetan, Iristen da egun arrar horietako bat, eta ustekabe galanta eramaten dugu. Ordura arte, gure jolasetako adiskide izandakoaren itxura aldatzen ari dela, konturatzen gara. Unisexeko gorde-gordeka edo xorromorroka jolasetan gurekin ibilitako krisalidaren metamorfosiak tximeleta eder bat jaioarazi du. Eta zerbait berezirik nabaritzen dugu gure baitan. Zirrara espezial bat. Ez dakigu zehazki zer den, baina zerbait ez da bilkigu ongi. Burua, bere tokitik atera behar zaizula iruditzen zaizu, eta bihotza jauzika daukazula konturatzen zara. Eta orduan, ezagutzen duzu zer den bekatua. Edo hori pentsatzen duzu behintzat, zerbait gogortzen zaizulako zure gorputzean. Eta gogoratzen duzu, zure gurasoek behin eta berriz esan zizutela. Bekatua, gauza gogor larri badela. Egiaztatu dut nire gorputzean. Hauan zen ekidin behar nuena. Etxita zaude. Bekatuaren goxatuzunaz, lehenago ohartu ezarelako. Hau da, gogortasuna eta goxotasuna, unetxo berdintxuan identifikatu dituzu. Eta damutu egiten zara. Bekatari berantiarra izateagatik. Tximel eta pinpilin pausak pinpilinak bere magia zoragarriarekin harrapatzen gaitu. Eta bere goxotasun eta gogortasunaren bidetik eramaten gaitu. Behin eta berriz. Galdutako denbora berreskuratzen ari gara. Jo. Paradisuko odeiertzak infinituak direlakoan gade, eternarak. Eta odeien gainetik ikusten ditugu munduaren zehazkizun koloretsuak. Ostadarrean gaude kokaturik. Baina egun batean,
galdetzen diogu gure itzalari. Kosketan den itziar, noiz arte? Tximeletaren kolore biziak galdu du indarra eta artilunak agertzen zaizkizu. Orduan, tximeletaren ganako haustura erabatekoa gerta ez dadin, bide xelebre batetik abiatzen gara. Eta xelebrekeriatan ikusten dugu gure burua. Beste inoiz jaso ez aiguna. Hala, eta gau izartxu batean, tximeleta pinpilin pausaren pinpirinaren begietara zo egin beharrean burumakurgoa zela, galdetzen diogu bideko lagunari. Nor naiz ni zure ondoan? Eta zure galderaren impultsuak dardaran jarri zaituela ohartzen zara. Zalantzan zaude ordea, galdera ergela bai da. Ama, ez naiz erredikulua egiten ari. Irtetzen zaigu ahopeka, dardaran dituz doala jabetuta. Eta tximeletaren isiltasuna ezin jasanez, bideko harri batzuk eskuan hartu eta iluntasun iresgarriaren kontra jaurtitzen ditugu. Ja! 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 Norbait aieneka hasikote den esperantza inozoan. Ja! Baina ez, gaueko eseak ez digu inoren asperenik ekartzen. Eta abia puntuko larritasuna larriagotzen ari dela konturatzen gara. Bai, eta egia da. Bueno, iluntasunak eskain dezaken egia erlatiboa, hori bai. Eta galdera trascendentalei heltzen gatzaizkie. Tximeleta pinpilin pausaren arreta irabazi nahian nonbait. Baina ez gaude ziur erdietxiko dugun. Nondik gatoz? Lortzen duzun bakarra, bideko lagunaren harridura elikatzea da. Haren keinu negatiboaz jabetuta, filosofo Adarjolen historia birgogoratzen dugu. Jainkoak sortu zuen gizakia? Ala gizakiak sortu zuen jainkoa? Zu ere bai, irtetzen zaigu. Eta... Partida galtzen ari zarelako seinale da. Bapatean galduta sentitzen zara. Iluntasun, urduritasun eta zalantzazko ozeanoren gune arriskutsuan. Ez dakizun nondik jo dezakezun. Tragediako itzalak dena popatik hartzera bota aurretik. Eta iesean segitzea erabakitzen duzu. Guazen, Josemari. Nora goaz? Iritsiko gara? Nork epaituko gaitu? Guazen? Eskerrako egan esnatzen garela izerdi patxetan. Amesta iztoak ziren kontrola ezinak. Korputzean, aspaldi ez bezala, ez dugu eserko gorna baritzen? Dena dago bigun. Eskua lusatzen diogu, gogortasuna ez ezik, goxotasuna ere zerbitzatzen digun elementu horri. Eta gaurkoan behintzat, lotxatu egiten gara bere egoera kalamitotxoa dela eta. Zer gaitik abandonatu nauzu? Ez gara ohikoak. Burmuinean badugu faktore eraginkor bat, gure sexu aldarrikapena eragozten diguna. Eta bildurtu egiten gara. Umea dirudizu. Maindire azpian bere sexu ezaugarriak ezagutzen ez dituen aurra. Inork aintzat hartzen ez duen umea. Ahaztu ditugu pinpilin pausa, krisalida eta ar guztiak. Jota gaude.
Eta gauden laberinto horretatik nola aska gaitezkeen da inporta zaigun bakarra. Joder, galderen trascendentzia izango alda gure biguntasunaren errua? Bada espada ere, teoria filosofikoetatik praktika gorrira igaroko gara. Aleluia! Bazen garaia! Eta aurrerantzean, makina sexualak izango garela agintzen diogu gure itzalari mantaspitik. Jotake, jotake. Akabantzen ez behin, nola gindozen egubaldatzen zeraten, eta angonestak katalogoak erakutzen, eta ordenagailuan hotelak begiratu, egon presioak esaten, zein esan dutidena, eta horrela, txatu zen gure zaun bat, eta esan ziren, zer, hotela prestatzen? Eta esan duen, ez, hori abezten. Gogoratzen aldituzue, lehengo dantzaldi haiek, herriko plazan. Ura! Bai polita! Nola ibiltzen ginen, alde batetik bestera. Gizonezkoak eiztaria bagina bezala, eta emakumezkoak berriz, harrapakinak. Baina zertan ari zara? Zu bestozu zinezten esaten dozuanek eta. Hori gertatzen zan! Neska erdian, dana mutilez inguratuta. Eta han saiatze ginen, eskuarekin luzatzen eta neska ikutzen eta lortzen genuen kalambrazo! Eta gero beste aldea, eta berdin, beste eskuarekin lortzen genuen neska ikutzen eta zaiz luzatu, txispazo! Eta larun bagaba baldimazan, eta moskor-moskorrinde baldimagauden, eta oso behandu baldimazan, eta suerte asko egonezkio, bezu ez horbaldara. Eta bukaeran, txof, zuzkorre beran. Nire ustez, ezabatu eginda, jaiegunetako eta igandetako xarmak kilikagarria. Behintzat, ez da igertzen mugimendu interesgarririk plaza eta kalenguruetan. Musika banda. Musika banda. Ez da jotzen. Ez, ontxe jarriko dut. Desafíos zekin duen izan, harekin izketa nahi duela izan, erantzun zidan ezin, hasekin nahi izan, lagarako zebala, nahi duela izan. Musika bandak desagertzen joan diren neurrian, plazetako eraginkortasuna ahuldu egin da niretzat. Oraingo espektakuluek, bum, bam, ez dute orduko aukerarik eskaintzen. Prestatu egiten ginen. Nikia botoiduna jantzi, prakak, zapatak, txaketa hartuta. Azazken arratzaldetan joaten ginen Donostira, ama eta bio, erropak erostera.
etan pasatze genuen arratzaldea. Nikia botoi duen eroste, prakak, zapatak, jertze bat eta txaketa. Eta erosketa bukatu ondoren, meindatzen. Eta iluntzean asteaz bat, han agertzen ginen. Zeinekin eta lagunekin, kaixo! Gaur lagun bat da? Ikusiko aldeu gau. Bera esan patetan. Desberdintzen hartundara motekin nikitxak. Aste osoan zehar, gure bihotzean, gordetako neskaren aurpegia, modu naturalean, dastatzeko prest. Batzuetan, askotan, gehienetan, sekulako disgustuarekin etxeratzen ginen, neskaren arrastua antzeman ez genuelako. Auskalo, nun zegoen bera? Nun egongo zan ere neska? Pero, norekin? Zeinekin egongo zan? Patxikin? Peiokin? Mirenekin erosketak egitei? Zeinekin egongo zan? Musika banda? Hori bai, azken nire dantzan Bai, nirekin dantzan egin nahi? Nirekin dantzan? Bai, zuk bai nirekin dantzan. Bai, zuk nirekin dantzan? Zuk nirekin dantzan? Zuk nirekin dantzan? Ez? Bai, zuk nirekin dantzan. Bai, bai. Eta, disgustua matatu nahian, lehenen agertzen zenarekin, lotzen ginen dantzan. Honek ez ez? Bai. Nerekin dantzan egin nahi? Ez! Favorez! Bai! Hale! Eta garai hartako elkarrizketa interesgarria? Zer, ikasi edo lan egiten duzu? Nik diseinua egiten dut. Eta ala, han uste zenuen dantzarik idea zeharo jota. Egia da, sasoi hartan inor gutxin zekixen diseinua zer zen. Eta auskalo, zer esako zuen urrengo egunean lagunei. Hori da. Baina denborak, sekulako arintasunarekin doaz aurrera. Eta diseinuaren bilakaeran atzean ez geratzeko, enamoramentuan enbarkatzen ginen. Kaiari eta txalupari gehiegi erreparatuari. Bale, nahikoa da, Zute berdin egin zeinuen? Ba ez. Segura? Hombre, bueno. Igual gordin xamarra izan naiz. Hori garbi. Ni diseinua sari nintzen. Diseinua. Egia da, ni ez naizela multikolorezko amodioaren diseinuaren erregea. Baina gu behintzaren dantzan egiten. Maitasunaren asuntuetan, xexo xamarra izan naiz. Edo agian ez. Izan ere, kolorezko argitxo batzuk eskaini dizio gaiari. Eta bai, disfrutatu egin dut, ametzetan baina bai, asko disfrutatu dut. Eta gainera, oso ondo aukeratu ditut bikotekideak, bai, ametzetan baina bai! Eta asko disfrutatu dut, bakizute zeinekin gehiena? Lehenengoarekin, bai! Ez, zurekin, Bale, Egia da, ez gaitzutela amodiorako behar bezala hasi. Baina hori gabe ere, uste dut, ondo moldatu naizela bikotearen aurrean. Atzean, ondoan, bestaldean, azpian, oean. Bueno, nahikoa da, Errespetu pikin bat emakumearentzat, Bale? Aizu. Maitasunaren arazoa ez alda biren gauza. Eta bihotzaren temperatura gora doan moduan, oso zaila da burua hotz mantentzea. Horregatik da matrimonioa. Matrimonioa! Ez! San Antonio urkiolakua! Eskerrik asko! Baina kontuz, que gero dendena ezagutzen data, Ai ama, ni matrimonioa zitz egiten? Bai! Eta zurekin? Bai! Zergatik ez? Hori? Bai! Aita santuak, gotzainek, ez dakite gauza ondiri bizitza sexualaz. Eta mintzatu egiten dira. Hori bai. Orduan, gu ere matrimonioaz berba egingo dugu. Bai. Eta nioen bezala,
Matrimonioa da bihotzaren temperatura eta buruaren temperatura bere tokian jartzen dituena. Baina gauza bada, bihotzaren taupada, burmuinean sentitzea, eta beste gauza bada, burmuinearen aginduak bihotzaren taupada kontrolatzea. Horregatik, maitasunaren makina bat inbertatu beharko litzateke. Ai, eta betiko maiteko aldauzu, beti maiteko aldauzu, eta lako galdera petrolak ebitatu egingo zenuke. Ez? A ber, inok galdetzen aldizu, betirako alda jertxe hori. Eta soinean, daramazun jertze hori, gastatze baldin bada, nola ez gara aspertuko batzuetan urgarri eta beste batzuetan loixamarra eskaintzen diguten maitasunaren iturriekin? Berriro bakarrik, eta dena, galdera tontoak egiteagatik. Baina benetan galdera tontoak entzuteko, ez zerroberik, psikologoaren gana joatea baino, ez ez? Ez alzaizu ez inoiz gertatu? Ez esan ez etzek, ze buru arazoren badaukazue, eta zure inguruko guztiak, lagunek, andreak, edo senarrak, edo talankidek aholkatzen dizute, psikea errebisatzea. Eta orduen txasten da zirkua. Psikea errebisatu behar duzu, Psikea errebisatu beharko luke. Aizu, psikea errebisatu beharko duzu, Psikea errebisatzea? Ura da, ura. Aeroportua. Zer? Aeroportua. Psikea errebisatzea? ITV-a baliz bezala. Kotxea ITV-a pasatu baino lehen, 11 bat buelta eman behar dizkiegu. Faroak, frenoak, gurpilak, aizu. Goitik bera errepasatu behar dugu automobila. Aeroportua. Zer? Aeroportua. Goitik bera errepasatu behar dugu automobila. Baina haupek esango dizuet, Kotxia Mirandara eraman ezkero, badirudi zamurragoa dela ITV-a pasatzia, Gasteizen edo Bergaran baino. Baina nik ez dizuet zer esan, Zer esan. Nik aprobetxatzen duen. Kotxea Mirandara eraman, eta bide batez, eguna niretzako hartu eta Mercadonara joateko. Krema, hobeagoak dira, sumurroko eta pentsoko, farbelak, nintzako. Eta kriston diferentziarekin presioan gainera, Baina, orain, hemen ere badaukagu, kakazarra, san Dios, puñetas, akabo nere bidaiak, san Dios, puñetas. Akabo nere bidaiak. Eta, psiketik ez nagoela ondo adierazten diogu psikologoari, eta auskultatu barik, oatila luze batean etxintzeko gonbidatzen gaitu. Eta galdera batero bi egin beharrean, bateria bat galdera formulatzen digu. Hori, errepaso orokorra da, ez da? Hori, ITV, interakzion terapeutika bolitiba. Bai, bolitiba da. Ze, inor behartu gabe joan garelako. Aholkatua, bai, baina bolondrez. Nik ez dakit psikologoaren horren beste galdera ez dut eta torren, euren bete beharkin aspertu egiten direlako. Hitz egiteko premia omen daukate, eta aprobetsatzen dute, zu hor zaudela, zure burua lapiku pustu baten atzera jartzeko. Amorratuta ez ezik tristezia zataratzen psikologotik. Oporrak nun nahiago dituzu? Itxasertzean ala mendialdean? Eta hile apaindegira sarritan joaten alzara? Hori alda bateria, eta horregatik ordendu behar diot. Badakizu ezer, Ortodoxoak, teorikoak, hau da, ortodoxo absolutistak direnak. Teorikatik, ekintzetara alderatu beharko lirateke. Ze pentsatzen dute galdera guztiak erantzun bakarra daukatela. Untzatzeko dira.
Eta psikologoek eta relativista subjetibo guztiok berriz, esaten dauen nien, untza guztiak ez dute untzatzen. Pentsatzen dute galdera guztiak iritsi gaiak direla. Baina jaun Andreok, untzatzeko dire ez da. Ba hori. Ba zalantza horrek amorraratu egiten hau, ze nirea epai arrazoitua da. Eta erantzungo banio, bai, sarritan joten izila paindegira. Eta berak birgaldetuko balu. Eta gustora irtetzen alzara. Joder, zer pentsatuko zenukete zuek? Ba, ni lehen komentatu duten moduen, Horregaitik ordaindu behar aldio tipu horri. Etorriko jaten burure ero pizikera nahiago baduzue. Zer pentsatzen du bat tipu horrek, Pistola bat bularrean jarrita etortzen naizela, Ba bai, ez! Borondatez etortzen naiz. Eta, akau, nire gaizkitxak. Eta idea apaintzea, zapata garbitzea bezain premiazkoa sentitzen dut. Eta, oinetako egun ere ematen diet pasadatxo ere ematen eta denbora luzean, armaixuan egon erabili barik. Eta, amak, honen gizakoa munduratu ez izan arren, denporaz moldatu dut nire nortasuna. Eta norbaitek nire radiografia psikologikoa egingo balu, derrigorrez eman beharko lioke toki zabal bat, oinetakoen arazoai. Ez da fetitxismoa, Entzun, nire bizita sexuala nahiko ondo bideratuta daukat. Zezu gutxi hori bai, baina segurua. Eta horrek abantailak eskaintzen dizkio pitzikeari. Bueno, eta orduen, zertara dator psikologoa galdetzea, hile apainegitik gustora irtetzen oten eizen. Entzun, zerbait ez doa ondo. Gero psikologa etorriko da eta esango dizu, zu eta beia diferentia zaretela. Behiak instintu zari baita, zu pertsona razional bezala, zerba gehiago zaren bitartean. Baina, behiak instintuz, eta guk gehiago garela. Baina jarri alda pentsatzen tipu hori, behiak kohortan etzinda, hausnartzen dauden bitartean, gu pertsona razionalak nahi garela gerra pare bat pizteko. Bueno, ez dut transcendente eta serio jarri nahi. Baina gogoa daukan beste ostikara pare bat emoteko tipu horri. Baina ostikara pare bat eman beharrian, kontu korrenteko zenbaki eman diot. Psikologoak ateraino lagunduko dizu. Gero artemariasun itxuliko zadelakotan, ez da? Geixau ez dator. Eskaileretatik bera jeisteari ekiten diogu, igo gailua bertan daukagula ohartu gabe. Atartera iritsi orduko, psikologoaren galdera baboena memeloela direla, gaude guztiz konbentzituta. Gu eta beia, alakorik. Agian pentsatuko duzue galdera lerdoa gure artean bakarrik egiten direla. Horrela bada, oker zaudete guztiz. Eragin iezaiozue pizka bat oroimenari. Begira, ziur nago, zuei ere jaso zaizuela. Bagoaz demagun Bilboko aeroportutik eta Frankfurten eskala egiten dugu El Kairoko aeroporturako. Egia esan, Bilbon bertan sortzen dira lehen galderak memeloan. Ilaran geundela, eta gure maleta makina detekta gaiutik pasare aurretik, zaintzako batek galdetzen ditu. Gora Euskadi! Gora! Txartela dauketzu? Ai, bala, ospera, nora helduko naz Egiptora bileteri gabe.
Pentsamentu hori datorkigu burura, baina ez diogu ezer esaten tipoari. Bidaia bakean egin nahi baitugu, arrokeria asko keinu batekin, luzatzen dugu txartela. Ungi azten gara pentsatzen dugu, behin txartela berreskuratuta. Opatetik. Hegazkinean ezaigu ezer gertatzen. Orain gainera ez gaituzte molestatzen kafe edo Coca-Colaren eskaintzarekin. Frankfurtera heldu eta Europarra garenez UE atetik pasaratzen gaituzte. UE. Baina auki konturatzen gare, Europar guztiak ez direla berdina. Behintzat alemanarekin alderatuta. Bakarrik bidaiatzen alzarra? Galdetzen digu funtzionario. Eta alemaneraz piperrik ez dakigulako ez gare ausartzen adieraztera. Hobeda bakarri bidaiatzea gaizki lagunduta baino. Eta buruarekin keinu nabarmena egiten diogu. Mastodonteak gure pasaporte eta urpegilunari behin eta berriro begiratzen dien bitar. El Kairora? El Kairora entzuten du. Baina ez aldut esaten alemanak. Gainerako Europar guztia baino azkarragoa direla. Batipo honek ez du maila ematen, ero ez da alemana. Txurosoa eman ondoren, aurrera pasatzen uzten di. Koño! Piramideak! El Kairo! Eta handi gutxira, El Kairoko aduanerua daukagu galdezka. Irudikatu genezaken guztia gutxi da. Drogarik ba aldara mazu? Inoiz egon altzara kartzelan? La mare de Déu! Baina, erotu egin aldira egipziarrak. Ze burutan sartzen da? El Kairora etorri horre suposatzen dituen zailtasun eta burua uste guztiarekin, eta drogari baldin badakar, zuri esatea besterik gabe. Tontotzat hartzen gaituzte. Nola adieraziko dizut? Zuzenean karzela txikin batera ni eramateko? Salam! Salam! Salami! Buru motza garela, pentsatzen dutela, adierazten di munduaren mesfidantzak. Baina konturatzen zenean, idiotismo internazionala dala, idiotismok ez dauko, ez banderarik, ez da ignorik ere. Imagina dezagun, oean gaudela. Bueltak eta bueltak eta bueltak ematen ditugu. Lo hartu ezinik.
Orain, eskuin aldera. Eskerrekoa minduta baitako, bai. Eta oroitzapen esatseginak etortzen zaizkigu burura, bai. Senarroiaren azken aurreko amodiozko abentura. Arekin izandako seme-alaben mantenurako ordaindu behar digun dirutza. Salmenten maila jetxi dela eta biharamunean gure ugazabak egingo digun herrietan. Oporretarako aurreikusitako genuen bidaia azkeneko momentuan bertan bera geratu dela. Gurekin batera ies erromantiko egin behar zuen mutilak azkeneko momentuan ezetz esan digulako. 32 urte berriro ospatuko ez ditugulako. Eta abar. Gainera lortzen ari zaigunarekin, krisi kontuarekin. Hori pentsatzen dugu hain zuzen ere. Gure gorputzeko eskuineko aldeak min ematen digula konturatzen garenean. Bai, eta... buelta erdi ematea deliberatzen dugun arren, ahos gora geratzea, erabakitzen dugu, bai. Oheko jarrera nekagarriak, eta batez ere lo hartu ezina eramangarriago egingo zaigulakoan. Eta han eta gogo eta zikinagoak etortzen zaizkigu, burutik usatu ezinean. Hala, fuera! Matrimonioa salbatzearren, zergaitik erosiko zenuen etxe hura? Bere gurasuen herrian gainera. Nola ordainduko duzu autoaren finantziaziorako hileko kuota? Nork aholkatu zizun zuri zabiltzan enpresan lanean hastea? Eta norekin utziko duzu asteburu hontan seme txikia arnaz apur bat ardezazun? Eta azkenik, auspez jartzea erabakitzen dugu. Bai, pilpilian bide dugun odolberoaren zirkuitua etenguran. Txas! Baina alperrik, eta lehengo astean, han eta hemen manatu dituen kurrikulumak, inork irakurriko alditu. Hala! Gazakoak esan zidaten, hornidura moztuko zidatela, bai. Eta etzian maitzen zaiz horrak itatzeko epea. Ama, bueltatu beharko aldut gurasoen etxera. Hala! Eta une batez konformatu egiten zara eriotzarekin. Ezin dut gehiago! Oiu lasgarri isila ataratzen zaizu. Eta eskerrak isila izan dela. Osterantzean alboko gelan maizter hartu duzun kasle gazteak ere edukiko zuen zure egoera tamalgarriaren berri. Eta orduan konturatzen gara, ezin gaitezkela hil, ez? Bizirik jarraitu behar dugu, bai! Bestela, zure gurasoai enbargatuko diete zure etxearen gaineko hipotekaren gatik. Bai! Ezin zara hil, ez? Joder, zer egin nuen gaizki? Banuen lagun bat. Matematika, aspertzen da nien, matematikako testuak irakurtzen zituena. Ez didazu eukatuko ez dala apur bat arraroa. Bizitzari kolore pixka bat emateko, matematikaren teorema eta postulatu bihurriak erabiltzea, bueno! Pixka batez, arraro zamarra baino. Lagun hori, hil egin zan.
Pseudo arazo baten erresoluzioarekin guztiz entredatuta zegoen goiz batean. Neuria ari zen. Eta albistean kalean harrapatu ninduan. Mela eginda nindoan. Heriotzaren berretak, pisturiko txindurri sentsazio artegatxua burutik oinetaraino errekorritu zitzaidan. Eta pentsatu nuen. Ni pentsatu. Bizitzaren heriotzaren ikondita zaienekin, hain ohitua zegoen nire laguna, heriotza hain oharkabean harrapatu badu, zer gerta daiteke nirekin erresolbitu dezakedan, ariketarik konplikatuena irruko erregela baldin bada, horize pentsatu nuen, berriro, kalerik alinen bilela, nondik ari nintzen asmatu badu. Ez nuke zehazterik izango, zenbat denbora eman nuen kaleetan barrena galduta errealitatearen kontzientziarik gabe. Ni oso lineala izan naiz matematikako auzietan. Bai, Pitagorasen teorema, osta oroitzen du. Bai, gizon, bai. Triangelu zuzenean, hipotenusaren karratua katetuen karratuen baturaren berdina dela dioena. Niretzat, problemak ez ziren problema, arazoak baizik. Ez nuke zehazterik izango zenba denbora eman nuen kaleetan barrena galduta, errealitatearen kontzientziarik gabe, baina luze egin zitzaidan. Gogoratzen dut, bizpahiru pertsona geratu nahi izan nindutela, zer gertatzen ari zitzaidan interesatuta nunbait, baina aurrera jotzen duen inorrekin gelditu barik. Jupi! Heriotza ez da bizitzaren gertaera, heriotza ez da bizi izaten. Heriotza ez da bizitzaren gertaera, heriotza ez da bizi izaten. Lelo horrekin omen ninduan, kalean gora, kalean bera. Kalean gora, kalean bera, kalean gora, kalean bera. Bueno, hori esan zidan behitzan, ospitaleko erizain beltz batek. Zain barneko lasaigarri den bat jarri zidaten eta oiatila batean horma zuriko gela batera eraman ninduten. Lozeko geratu nintzen. Ezu. Eta auskalo zenbat ordutara ahots batek ez narazi ninduen. Beldurrik ematen aldizu heriotzak? Kaldera metalikoak aurreko txinturri sentsazioa larria gautu zidan. Ez dakit nondi zetorren ahotsura, baina gelan bertan jaso zen dena. Zuri ez ala, erantzun nion indar masimoarekin. Itxura denez ez nuen kikildu. Ondoren barre algara dardaragarriak aditu ahal izan bain nuen. Burumuinan ulertzen ez zuena azaleko boroetatik barreratu zitzaidan eta izutu egin nintzen. Ni nagoenean ez da bizirik, eta bizia denean ni ez nago. Aukera ezazu, bizia ala ni. Egoera beldurgarri hartan erantzun nezaken bakarra hauxe zen. Zentzua galdu duzu? Hori ez da baldintza berdinetako galdera. Erizain beltzat, gelara sartu zenean, izoztuta nengoen, eta iribarre gozoa izan nahi zuena eskaini zidan, bere eskuan nire bekokia ukitzen zuen batera.
Hotzan zaude? Une haietan, erizain beltzaren hitzek, Mikel, zugarren eragina ez naizela beltza, nere gorputz zigortuarentzat. Bueno, galderarik arrainena, txino batera jun, gabaz, afaltzena gabeko maiketan edo, da bi laurekin jun, da txino galdetu. Buenas noches, ¿sois tres? ¿A cenar? Nirean karekin era eta jauzi nintzen luze. Orduan handraak eta bezanko horreka errore eta zen zuzten. ¿Tienes que ir? Ez, parece mentira.